ilusio handia egin digu Santsola etorri eta jendeak eman digun harrera egia esan, dirudi topiko badela, baino ez. Gainera dagoen historia galdaka horrekin lotuta eta independentziaren asunto hori eta guztia aztertu dugu pixka bat eta horri buruz pixka gehiago jakingo dugu. Zenbat kontatik txakora bat asko. Hostias. Luis, si se desmesna, metiendo madre, eta baita ere, jende oso jatorregia esan. Bai kaletik eta bai gurekin egondianak eta konprimituta pixka bat, ez da, zergatik biztanle asko zarete eta 8 pertsonak hartu dute parte, baina lasai egon, zeratik herriko embajadore honenak bazkazue. Nahi tokatu zait, Luis, umore honako presidente izan zana, eta baita ere Josu hortxe auzo batian bizi dena txapelak ibiltzen dena beti, eta baita ere Txabo mitikoa, bere txabolan egon nintzala, hortxe landare barazki artean, eta zoritzenekin ez goazen, zatik ikusi ditu bideok, baina izenakin ez gelditu. Normalean batzutan egiten ditu bai Donostian igual Loiolako auzoan edo baita ere Bilagon Amasako beste partean daula eta beste herria propios direnak bai Igeldon ere egin du da oso ondo funtzionatzen dute, zatik herri izaera daukaten naiz eta auzo izan administratiboki edo baina gorkoa oso polita, gaina ospitalarire izena aldatu dugu eta hori dena eta nik uste jendea guztona geldituko dela. Usasolotik barrena, naiztat iztira handia duen, itzale